dira. Lehorretik oraindik ez dute bandera txuria altxatu, baina pentsatzen dute laizter emango dutela Lehorretik oneritzia, eta uretako epaileak hartuko du ardura. Bandera txuria gora. Hor da, Orofino jauna, bandera gorri astintzeko prest. Azken oiuak, Erne, eta badoaz. Abiatu dira. Hasi da Orezko txanda. La Naval bandera dago jokoan. San Miguel Ligako 7. edizioa dugu hau, eta gaurkoa 2. jardunaldia. Atzo Castrok irabazi zuen lehen bandera. Gaur momentuz Urdaibaik 2. txandako garaileak markatzen du referentzia. 19 minutu eta 17 segundo. Eta segundo batetan denak. Pedreña, Castro eta Hondarribi segundo bateko atzerapenarekin San Pedro hasiera honetan. Atzo San Pedro darren luzerik motkelena esan beharko dugu, estopada handia egin zuten, baina lehenengoa izan zen. Ea gaur nola moldatzen dire. Bai, lehenengo zate hori bazirudien indarrak jasotzeko asmoz edo besteak askartxi ibili ziren, baino gero ikusi zen pixka bat Castrori eutzi zion bakarra bere izan zela, beste 3 luzeietan hile zuten denbori galdu, mantendu egin zuten, eta hasieran baino ia bukaera gogorrago egin zuten. Hemen dira Pedreñakoak, 2 aldaketa egin ditu Angel Gomezek, prestatzaileak, Kasuso eta David Perez hartu dira gaurko honetan, eta tosta aldaketa baita ere Carlos Rodríguez entzat, aurten Bermeotik fitxatu duten gizonarentzat gaur hankekoa da. Eta hemen Hondarribia Mikel Orbañanosek 5 aldaketa egin ditu, besteak beste bera ere, ordezkoen aulkian da gaur, eta Osertz aldai veterano ere bai. Zartu direnak gaur, Imanol Mujika eta Carlos Mendizabal, hau hankeko bezala Istriborretik eta Ababorretik Gorka Bertiz, Ekaitzazinar eta Nere Txar. Gaurreko lanetan Gonzalo Carrion da gaur. Castro eta San Pedro aurretik, segundo batera Hondarribi eta Pedreña. Amunarriz, Zotinen erritmoa markatu zor, bere oiuekin. San Pedro eta Castro aurretik, segundo batera Hondarribi, 2 segundora Pedreña. Eta Castron gaur 5 aldaketa, 4 arraunlari eta patroia aldatu ditu Juan Mari Etxabek. Patroilanetan Pikuña, aurrekoa Lombera da, eta sartu diren beste gizonak, Istriborretik Toni Montenegro eta Adrián González Gaztea, eta Pedro Laza, etxeko beste gizon bat Ababorretik. Hor aldaketak, atzo lortutako garaipenak ere ematen dio bidea, mutilak tosta batetik bestera, eta ordezkoen tostatik Ontzibarrura pasatzeko, hori ere bai. Bai, lasaitasun ematen dio, eta gaurkoare ikusi egin behar, baina atzokoa ondo atea zizaion, eta pixka bat denai mantentzeagatik lehiarako nivel hori ez. San Pedro buruan, segundo batera Castro, 4 segundora Hondarribi, 6 segundora Pedreña. Eta Aitor Baldak 3 aldaketa egin ditu, Etxabere sartu nahi zen, baina itxuraz fizikoki goraberaren batekin zen, eta ez du sartu. Eta sartu dituenak Iker Martin Istriborretik, eta Ababorretik Eneko Larrarte eta Lander Larrauri sartu ditu gaurko honetan. San Pedro aurretik, Castro 2 segundora, Hondarribi 5era, Pedreña 8, tarte handiagoak txanda honetan. Bai, lehenengo luzean, oinarteko luzeetan, estropadetan o txandetan, lehenengo luze horretan parekotasun handia zegoen, baina hemen ikusten da, dagoeneko Pedreña lehenengo kaletikan, 3 ontziko tarteakin, eta nire zer esan gutxi daukala hemenik aurrea Pedreñak. Urruti Pedreña. Estopa hasi besterik ez da egin, eta begira zenba demora galdu dute. Bai, dagoeneko 9 segundo, Castro, San Pedro, Castro, hor dago lehia, 3. eta 4. kale horretatik, Hondarribi berriz, 2. kale horretatik, pixka bat galdu nahi gabeko borroka horretan, hor erdiparean, Pedreña eta Castro, San Pedro tarte hortan, San Pedro eta Castro segundu batean, hortxe burruka handia da, Hondarribi 6, Pedreña 9, hortxe doaz, eta begira bitxikeria, mesuak hartzeko Joseba Fernandezek du tramankulua. Ez patroiak, baizik eta Josebak. Bai, Etxaben konfiantzazko gizona. Hemen dira, maniobra garaia.
4:34 markatu du Orkaiku. Ez da hobeagoa izango orain denbora. 4:37 San Pedrorentzat. Segundo bat gehiago Castrok, orain Hondarribi 6ra. Eta lehen kaldetik, behekaldetik Pedreña, ia 10 segundora. Eta Pedreña une honetan, zailkapeneko azkena litzateke eta Hondarribi azken aurrekoa. Denborarik onena Kaikurena, baina beti diogu, bigarren ziabogan erreferentzia hobeagoa izango dugula. Momentuz behin-behineko zailkapenean, Jesus, Maria eta Jose. San Pedro 4:37 bigarren izango genuke, Castro 4:39 8. Hondarribi 11. eta Pedreña 12. Ze gora bera hundiak. Bai, gora bera hundiak eta hori, badakigu hemen korrenteak eta haize pixka bat gehiago dagola, haizea bultze egin diren lehenengo luze horretan mesedetako bezala izango luteke, baino ikusi da korrenteak indar gehiago haizea baino, ez? San Pedro 2 segunduko abantaila orain Castrori, Hondarribi 6 aspira, Pedreña 11. Aukera dute San Pedro tarra. Aukera badute bandera irabazteko. Bai, atzo bigarren inbazuten hori 5 segundo atera zion Castro eta oraingo San Pedro 2 segundo. Esan dugu atzo lehenengo luze ez zutela oso egin, gaur ikusten da buru belarri atera direla iazko urtean banderan usailean ibili eta lortu gabe eta badirudi aurtengo hontan Lemailen lortu nahi dutela, ez? Gaizka Garmendiak daraman ontzi hori nuzute lan txukun egiten ari dela. Ontzi bat San Pedro Castrori, 7 segundora Hondarribi, 11 Pedreña. Calisto Presmanes, Pedreñako presidente de gurekin, buenos días Calisto. Ayer disteis muy buen nivel, quizás ese deba ser el nivel de Pedreña este año, pero bueno, hoy os ha tocado la China. Tenéis miedo a esta regata y por la calle uno sufriendo mucho. Sí, esperemos que el nivel sea el que hemos dado ayer. Hoy, pues este campo de regatas, como todo el mundo sabe, no es muy justo, entonces bueno, parece que nos toca hoy bailar con la más fea, pero bueno, intentaremos ahora a la vuelta pues recuperar un poquitín, ahora que está la corriente a favor y a ver si recuperamos algo. Hay que salir vivos de esta regata. Después de entrar ayer en la tanda de honor, digamos, en la principal, pues claro, no se pueden perder muchos puntos porque después puede ser un lastre importante. Sí, nosotros éramos conscientes de que estas primeras regatas son muy importantes para ir colocándote en una posición un poquito incómoda. Intentábamos coger tanda de honor y si te descuelgas ahora después va a costar mucho porque hay mucho nivel y va a haber mucha igualdad. Y entonces, como te descuelgues, luego va a costar mucho subir arriba. ¿Tenéis plantilla este año para dar ese paso al frente e intentar estabilizaros ahí en esa tanda de honor? Sí, nosotros pensamos que tenemos buenas perspectivas y que hemos mejorado un poco la plantilla, hemos dotado de más vatios y de gente con poca experiencia y esperemos dar un salto un poquitín más que el año pasado. Mucha suerte. Libia ontziragoaz buruan dira Castroren aurretik, 3 segundo. Horidek! Guazen! Goga ekipo! Ba honai, Jose! Beiratitzak ondo! Ez utzi gertu atzen! Bega berriro! Bat! Amainaki! 2! Bega Aitor! Vamos, focus! Bega urko! Guazen! Garbi bandera bila San Pedro tarrak, baina Erne Castrorekin. Castro 2 segundora da, Hondarribi 8, Pedreña 12. Castro oraindik bizirik eta ikusi duzu baita ere referentzia, GPS-aren erreferentzia. Urdaibeiren demorak hobetzen ari dira, eta hemen Hondarribiarrak. Hirugarren Hondarribi, 8-9 segundora, Pedreña 12. Eta orain lan erditan nolako referentziak ditugun, nola moldatzen diren maniobretan, oso garrantzitsua. Tartea txikia dira eta hutsegiteak oso garesti ordainduko dira. Bai, ontzi baten diferentzia egin ateatzea hemen, ia orain darmana San Pedrontzat, azken luze horretan, azken luzea, hirugarren luzean, eta kale honakin izan zideke hor. Denborarik honen hau da, 9:30 markatu dute Urdaibaik eta Kaikuk, 9:34 San Pedro, 2 segundo gehiago Castro. Bigarren izango litzateke behin-behineko sailkapen horretan, gero Hondarribi